Ekoizlearen erantzukizun hedatua, RAP, ingurumen politikaren printzipio bat da. Non ekoizleek beren produktuen biziziklo osoan, baita kontsumo ondoko fasean ere, ingurumen inpaktuak kudeatzeko ardura hartzen duten beren gain. Hau da, fabrikatzaileei merkatuan jartzen dituzten produktuak sortuko duten hondakinen kudeaketaren kostua helaraztean oinarritzen da. Horrek esan nahi du, ekoizleak behin produktuak hondakin bihurtu ondoren, horien bilketaz, tratamenduaz, birziklatzeaz eta behar bezala ezabatzeaz arduratu beharko direla. Ekoizlearen erantzukizun zabaldu hau, Espainian lehen aldiz ontzi industrial eta komertzialentzako ontzi eta ontzien hondakinei buruzko 1055/2022 errege dekretuaren bidez sartu zen. Hala, Europako erkidegoko fabrikatzaileei, inportatzaileei eta erosleei legezko printzipio bat esleitzen zaie, eta horren bidez, merkaturatzen dituzten ontzi hondakinen kudeaketa antolatzeaz eta finantzatzeaz arduratzeaz agintzen zaie. Ontziei dagokienez, errege dekretuak honela definitzen du ontzia. Edozein motatako materialez egindako produktu oro, salgaia gordetzeko, babesteko, manipulatzeko, banatzeko eta aurkezteko erabiltzen dena, lehen gaietatik amaitutako artikuluetara, fabrikazio, banaketa eta kontsumo katearen edozein fasetan. Horrek esan nahi du, ontzi mota guztiei eragiten diela araudiak, eta beraz, ontzi hondakina merkatu nazionalan lehen aldiz sartzen duen enpresak betebehar guztia bete beharko dituela. Ontzi sorta handi horren barruan, ontzi multzo desberdina bereizten dira. Funtzio motaren arabera batetik lehen mailako ontziak daude, hau da, salmenta unitate bat eratzeko diseinatutako ontziak. Bigarrenik, bigarren mailako ontziak, salmenta unitate kopuru jakin baten multzo bat eratzeko diseinatutako ontziak. Eta azkenik, hirugarren mailako ontziak, salmenta unitate bat edo batzuk manipulatzeko eta garraiatzeko diseinatutako ontziak. Erabilera motaren arabera, honako hauek daude. Etxeko ontziak, partikularrek erabiltzeko edo kontsumitzeko ontziak, merkataritzako ontziak, merkataritza jarduera erabiltzeko eta kontsumitzeko ontziak, eta industria ontziak, industrien jarduera ekonomikoan jarduteko eta kontsumitzeko erabiltzen diren ontziak. Azkenik, zirkuitu motaren arabera, erabilera bakarreko ontziak edo ontzi berrerabilgarriak daude. Bizizikloan zehar, hainbat zirkuitu edo errotazio egiteko sortu, diseinatu eta merkaturatu diren edo ezaren arabera. Hondakinak kudeatzeko betebehar horietan parte hartzen duten eragilei dagokienez, batetik produktu ekoizleak daude, hau da, banaketa, kontsumo edo erabilera helburuekin lehen aldiz merkatu nazionalean produktua sartzen dituzten pertsona fisiko edo juridikoak. Eta bestetik, azken edukitzaileak, hots, kudeaketa katearen edozein fasetan ontzi hondakinak jasotzen dituztenak eta beren esku dituztenak. Beraz, araudiak, Espainiako merkatuan, estatuko lurraldean sortutako ontziak eta ontzi hondakinak lehen aldiz jartzen dituen enpresa orori eragiten dio. Beraz, ontziratutako produktua Espainian fabrikatu eta saltzen badu, Europar Batasuneko hirugarren herrialde bateko ontziratutako salgaiak erosten baditu, edo ontzia norberaren kontsumorako erabiltzen badu, produktu ekoizleak bere betebeharrak bete beharko ditu. Produktu ekoizleak bete behar duen lehenengo betebeharra, ekoizlearen erantzukizun zabalduari lotutako produktuei dagokien, produktu ekoizleen erregistroan izena ematea da. Trantsizio ekologikorako eta erronka demografikorako ministerioan eman behar da izena, eta formulario bat bete behar da enpresaren datuekin, produktu ekoizleen erregistro zenbakia eskuratu ahal izateko. Ondoren, produktu ekoizleak sistema kolektibo baten bidez bere gain hartu beharko du merkaturatzen dituzten produktuek sortutako hondakinak kudeatzeko ardura. Horretarako, ekoizlearen erantzukizun handituaren sistema kolektibo bati atxiki behar zaio, eta kuota bat ordaindu beharko du bere produktuek sortutako hondakinen bilketa, kudeaketa eta valorizazioa finantzatzeko. Gainera, produktu ekoizleak eskrapari atxiki eta merkatu nazionalean zenbat ontzi jarri dituen jakinarazi ondoren, ontzien urteko aitorpena aurkeztu beharko du. Berriro ere, trantsizio ekologikorako eta erronka demografikorako ministerioan. Eta azkenik, produktu ekoizleak ontziak erabiltzen diren eragiketen fakturetan, alde batetik produktu ekoizlearen erregistro zenbakia eta bestetik eskrapari egiten dion ekarpen ekonomikoa adierazi beharko ditu. Ekarpena faktura horretan doazen ontzien pisuaren baliokidea izan.